Txakurrek zergatik lurperatzen dituzte hezurrak. Beren otxosena jarraitzen dutelako eta modu horretan janaria gerorako gordetzen dute. Lagun! Zenbat denbora behar du hautsitako hezur batek soldatzeko. Gutxi gora bera, 6 eta 8 aste bitartean. Noiz sortzen dira haur baten hezurrak amaren sabelean dagoenean? Haurdunaldiko 6. eta 8. aste bitartean. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eta hezur berriak izenburua du Ane Labaka idazle eta bertsolariaren poema liburuak. Liburua abia puntua hartuta bertsosaio literarioak egin ditu Ines Osinaga musikariarekin eta amatasunaren esperientzia bizi izan duten bertsolariekin. Eta horregatik gaur, Ane Labaka eta Ines Osinagarekin elkartuko gara, hezur berrien hitzei eta doinuei buruz aritzeko. Laudioko hezur berriak bertsosaio literarioko bertsoaldiez gain, Errezilgo bertsoafariko bertsoaldiak ere eskainiko dizkizuegu. Hauxe da, hezur berrien hitzetik hortzera. Astera goaz. Arratsaldeon ni jaenago, berez hezur berrietan, urte bete da ez dela bizi, inor nire erraietan. Baina bizitza eraikia dut, izakitxo baten bueltan, bertso zaioak enkajatuaz, puzle imposible horretan, ia gaur zenbat sartzen zareten, gure barruko geletan. Ane Labakaren hezur berriak poema liburua oinarri hartuta, bertsosaio literarioak egin dituzte Euskal Herriko txoko desberdinetan. Ane Labaka bera aritu da saioetan gidari lanetan. Alboan izan ditu ama diren bertsolariak eta Ines Osinaga musikaria. Hitzetik hortzera Klaudioko saioa aprobetxatu du protagonistekin hitz egiteko. Ane, noiz entzun zenuen lehen aldiz hezur berriak kontzeptua? Entzun baino irakurri egin nuen. Haurdun nengoela jakin zuenean, Maiane Txoperena bertsolari eta idazle lagunak, idatzi egin zian, zoriontzeko do, eta horixe jartzu zian ez, zorionak jakin dut hezur berriak dauzkazula. Eta zer sentitzen du batek hezur berriak dituenean? Batetik nire kasuan behintzat ilusio eta gogo handia, eta horrekin batera esango nuke beldurra ere baietze, etorriko den horri beldurra, ez jakiteari ziurtasun gabezia horri edo horri beldurra. Eta hezur berriak liburua izan da beste hezur berriak jaiotzeko modu bat? Esango nuke baietz ez, nik beti esaten dut liburu bakoitzaren argitaratzea ere badala bere txikian erditze txiki bat, eta kasu honetan ez desanik ez. Hezur berritu dezagun, hezur berriak liburua. Batzuetan badirudi haurdun nago diogunean hasten dela guztia, une horretatik atzerakoa existitu izan ez balitz bezala. Eta zuek, noiz, non, nola, norekin erabaki zenuten ama izan nahi zenutela? Aludun jaioz bada indar bat, gure autuak gidatzen, jolas molde bat ta eredu bat zaila dena deskribatzen. Aspaldidanik asiagatik aur txiki bat desiratzen. Luzaz enintzen erabakia nirea zenik fidatzen. Nik beste zeozer neukan buruan, galdetzen zidatenean, eta orain bai pentsatu nuen, zarregin da azkenean. Prueba eta error, nengo
nengon neure ezinean, ta justu aurdun gelditu nintzen, ezetz uste nuenean. Ama izateko adinan bueltan entzuten da zenbait aipu, 20 gai gaztetxo, 40 zartxo, eta sokanon amaitu. Amatasunak ta emakumeak epai publiko bat baitu. Zure kasuan beste onaina ez aldizute epaitu. Bakoitzak alduena egin behar du bere sarean, eta batzutan jarri eskero, oiana zure parean. Hirugarrenez ausartu zara, ezur berriak barnean, leku txiki bat eingo nizuke, zuri nire aldarean. Bai ezur batzuk formatzen doaz nere zilborran atzean, manifestatzen hasi direnak nik ahotsa altxatzean, baina nik zerbait ikasi badet lehen bi aurrez ausartzean, da aldarerik ez dagoela ta bizitzen lokatzean. Egia esan hasi ezkero, haurdunaldiaz berbetan, sarri negarrak eta barreak, hartzen gaitu ez ustetan, azken batean erabakiak, diren edo ez diren bueltan, zoriontzuak izan gaitezke, soilik geure lokatzetan. Saiatzen gara teorikoki erabakiak biluzten, ta euren atzean ze inertzia presio dauden ikusten. Gaur biok gatoz ume txikien bizialdi bati eusten, obeda igual eurei galdetu erabaki algintuzten. Gaur bezelaxe afaltzea ainori etzaio gustatzen, giro ederrean digeritzea, etzaigu asko kostatzen. Afalondoan berso kantari ta umorea sustatzen, ez aldirudi ari garela, Franco hiltzela ospatzen. Seguru altzaude oi olatana, horren zorrotz aritzeko. Mende erdi bat pasada baino oraindik denak hiltzeko. Elurra ere atzo asila zaude sustrai aditzeko.
seguru bera boteak dala, beak eginak zuritzeko. Zuritzekotan Frankok beharko du elurra baino gehiago. Zorionean orain aspaldi egin baitzuten zerraldo. Ordutik ona egunez egun, naiz mende erdi igaro, bere oinordeak ikusten ditut, inoiz baino biziago. Sekula baino biziagota, pentsatzeko motiborik, aspaldi hontan joa bai dute enbidota hor dagorik. Desafioka hortxe dabiltza, badator erreleborik, eta apenas hoiek daukaten, itxoiteko gogori. Ane, 2 bederatzi hilabeteko omen daude liburu honetan, nola banatzen da poema liburu hau? Bi zati dauzka, eta nahiko modu kronologikoan kontatzen da. Lehenengo zatia aurrea litzateke, erditu aurrekoa, eta bigarrena ondoa. Orduan erditu osteko hori kontatzen duena, ez? Eta nolabait mugatzeagatik, jarraitu nezaken, oraindik ere gauza pilat ikusita bizi nituelako poemagarriak izan zitezkenak, baina nolabait horrela mugatu nuen, 9 eta 9. Eta esan duzu baita ere, egoskortasunetik baduela liburu honek. Bai, baina oso zaila da, hasierako hilabetetako kaos eta pixkat desorden horren barruan tarte hartzea esertzeko, idaztera esertzeko eta pixkat burua, esaten nuen bai espazio fisikoa eta bai mentala izan nituela faltan lehenengo hilabete horietan, eta egoskorkeria aipatzen dut zentzu hortan, ez horri kontra egitea eta esatea bai nik momentu honetan ere idatzi egin nahi dut eta tarteak hartu nahi ditut ez dauden lekutik idaztera esertzeko. Amatasunari buruzko liburu bat da? Ni saiatzen naiz azaltzen ez, egia leku askotan azpimarratu dela ez. Bai da, biziaro konkretu horretan kokatuta dago, esan da bezala haurdunaldian eta erditze osteko lehenengo hilabete horietan, baina bai gustatzen zait esatea biziaro hortan idatzita dagoen arren beste 1000 gaik zeharkatzen dutela liburua. Eta amatasunak zuk pentsatzen zenuena betzain beste aldatu du zure bizitza eta egunerokoa? Esango nuke pentsatzen nuena, baina askoz ere gehiago. Zuk egin dezakezu zure ideia bat, irakurri dezakezu, entzun ditzakezu lagunak edo hori bizi izan dutenak, edo bat edo beste. Baina gero, esan dudan bezala lehenez, bakoitzak bere haragitan zer eta nola bizi duen, eta batez ere esango nuke nire kasuan behintzat nola uztartzen den amatasunaren esperientzia plaza publikoarekin, edo bertxotan bertsolari izaten jarraitzeko nahi horrekin edo gogorrekin, eta pixkat hor esango nuke gatazka gehiena edo horrek suposatu dira. Nola izan ama, baina aldi berean eutsi edo saiatu eusten ordura arte egiten dituen gauzei. Zue biok gorputz beraren bi aldarte zarete, oiana zu gehiago zaude barnerako, babeserako, ezkuturako, zu honintzaldiz, boteretuta eta indartsu sentitzen zara, plaza lehertarazteko prest. Gaur gelako aterik ez dut nahi zeharka, nere mamu guztiak datozkit marmarka. Jazteko indarrik ez dut, beraz gaurkoz barka, nere barnea hotxa
ari zait dardarka. Zure barnea hotza harimata eske, botatzen dabil behar ez den mila peste. Beti ezin da egon baimenaren eske, mundua zurea da bestena den beste. Baina gaur ez dut sobran soñean kemena, egun batez ezin da hor utzi dena. Desio detoea eta atxedena, ta egun batez lasai hartzeko baimena. Beti ezin da egon sofa baten lasai, eskubideak egan badabiltza porai. Denak ez dira izango beti zure etxai, zuk plaza behar duzu, plazak zu ere bai. Ahots publikoari egiten diot gaitz, zuain indartxu aurrez ta ni erdi soslaiz. Ni arrastaka hartuz irteten zara maiz, ba gaur irten ni gabe hemen egongo naiz. Baina lagundu egin behar nauzu aizu, behar zaitut aurrera, joanez pausuz pauzu. Nire beste erdia baldin bazarazu, nik ez dudan oreka niretzat dakarzu. Ai baina nekatzea hain da posiblea, batez ere norbera bada sensiblea. Guazen eta kantatu zorne bat librea, ze dudan tristura hau ez da hain nirea. Tristura bizitzaren parte ez aldaba, batzuetan horrekin joaten naiz plazara, beste bizi bat euki alba dugu ara, gizon zurietero jaio behar gara. Lehengo gaien esan diat, jubilaua izela, da ik ire urtiek eta euren neuek bauzkek, da atxitxe izen dao. Da gaur, eure etxeata jenao, hainbeste izozkan dela ikusi egik, etxeata hortan da elurtitane bidie garbitzen da jardun berri zen dezue, jetxiko bazineten da bar. Eta gaur hiru urteko biloba hori, ikusiek elurrei behira zehola, izu-izuin da itzigite etzula. Eta galdeu diok ia zertzun da, erantzunik ez dik eman. Ik pentsa egostia, kalkulu batatzen hasi ez da 3 urte eta 3 neguta. Honek sekula ez di elurri ikusi. Biloba elurra ez da mitoa leyenda,
Pentsa gaur zuriz bete digula agenda. Autoz pasa ezina, dago etxeko xenda. Bertute haundi bat du, ze uste zenuen ba. Isilik etorrita, isilik joaten da. Zuritu behar ditu, gailur ta mendate, bidean beharko da, makina bat kate. Naiz eta batzuentzat, hori izan kalte, beste bertute bat du. Ai biloba maite, pentsa herri oso bat geratu dezake. Baina dena ez denez kontua ta zera, naiz aitita egina dagoen zartzera. Barruan haurtxo bat dut, zero horren antzera. Lotu berokiata, hartu zazulera, ta joango algara, biak goitik bera. Ane, eta amatasuna zerbait politikoa da? Zalantzari gabe, nik esango nuke dena, ez? Feminismotik zerbait ikasi badegu, ez? Mi aldiz errepikatu eta maiztu den lelo hori, ez? Pertsonala politikoa da. Eta amatasunarekin ere gertatzen da, ez? Orain arte ulertu izan dela zerbait oso intimo eta pertsonal edo bakoitzak bizi duen zerbait bezala, eta nik uste azken urtetako borroka edo bai izan dela hori politikoa dela azpimarratzea eta nolabait horrekin lotzea. Askotan aipatzen da eta zuk ere aipatu duzu ama bakarrik izatearen beldurra, hori nola kudeatzen da edo nola kudeatu duzuzuk? Nik nahiko gaizki egia esan, hori gauz bat zuk teorian esan dezakezuna ez, ni izango naiz ama, baina badaukat sare bat, jarraituko dute bertsotan, jarraituko dute idazten, jarraituko dute lagunekin egoten, baina gero iristen da momentu bat, dena oso urgentea, oso berealakoa, dena da orain eta hemen, ez? Daukazu ondoan izaki txiki bat premia batzuk, oinarrizko premia batzu dauzkana, eta kasu batzuetan zuk ase behar dizkiozu premia horiek, ez? Orduan, gauz bada teoria, eta gero nola ezkontzen den hori errealitatearekin edo praktikarekin, ez? Ni saiatu naiz, alik eta ondoen egiten, uste beste guztiok saiatzen garen bezala, baina bai esango nuke hori batez ere lehenengo hilabete horietan oso zaila egiten dela. Eta bertsolaritzan amatasunak ze leku duela esango zenuke, bai plazetan, bertsolarien artean, txapelketan, gaietan? Uste dut egon direla ama bertsolariak eta gaia ere egon dela, baina bai azken urtetan gertatu dela, azken urte gutxian ikustet plazaz gabiltzan hainbat emakume, nahiko aldi beretsuan edo amatu garela eta orduan horrek nahi eta ez beste leku bat edo eman diola. Eta gero gai aldetik ere, bai esango nuke, ala beharrez geroz eta gehiago entzuten den gai bat dela, baina askotan nahiko modu solte baten, ez? Hau da, bertso saio oso batean kantatzen dugun bezala, ezakite mila gai ezberdinen inguruan, momentu batean toka daiteke bat, gurasotasunarekin lotuta edo amatasunarekin lotuta,
Eta nik usteet ama bertsolariak horregoteak berak ere batzutan ekartzen dula gai hori geroz eta ikusgarriago egitea, ez dakit, bakarkako libreago bat edo irekiago bat jartzen digutenean, kaso jo dezakegulako esperientzia horietara edo ez, baina bueno, uste dut azken urtetan ari dela zerbait mugitzen. Bueno, nintzazuk 26 urte dauzkazu, eta ziur zure gorputzak aldaketa asko izan dituela urte horietan guztietan zehar. Gaur proposamen bat egin nahi dizut. Kantatuko zenioke Maitasun abesti bat zure gorputzari? Maitasun abesti bat zure gorputzari. Deitu dizut potoloa, ta deitu dizut baldarra, nera bezaro garaian, zurekin nintzen zakarra, baina ez zara hain lodi, hain baldarreta hain txarra, badaukat zure desira, badaukat zure beharra, zuk xurgatu oi didazu, bakardadean negarra, zuzara nire auldade, eta zu nire indarra. Zuzara nire auldade, eta zu nire indarra. Zuzara beti nirea, izango den gauz bakarra. Naizta zurekin izketan, apurtzen zaidan ahotsa, naizta gure harremana, batzutan izan den hotza, 40 urterekin, ja galduei nuen lotza, ta gustora entzuten dut, zure arrakalen hotza, zuri eskerrak sentitu, izan dut zarritan poza, zuri esker badaukat zer, borrokatuta zer goza. Zuri eskerrak badut zer, borrokatuta zer goza, zure borobiltasunei esker naiz horren zorrotza. Zuek Samamesen bueltago gaien jarriko zaituzte sustrai, Bilboa junitzan, hola euskal futbolzale sutsu hauetako bat, eta zitik eskatzezun bezalako egunea, emanuan. Goizin junitzan Bilboa, eure poteo, eure Palestina aldeko aldarri, geho Samamesea sartu itzan, dane berdin. Palestina elkartasuna gora, eta Israel zuntzitu, eta dana izan dituan. Ertendek, Samamesetik, han pasiran, Zebilan, Jesus mei Bilbotarra eta galde indik. Ira, gaur ze asuntor, aurra atletik etzian joatzen da. Zure lehenengo hitza hartu dut aintzako, ta bihotzak ahotik egin ala salto, ofizialtasun eske herri honentzako, ta justizia nahiez Palestinantzako,
ez dut ulertzen nola, zauden jokoz kanpo. Jokoz kanpo alnago, area babestu, atletikik ez dago, ta zu zaude estu. Palestinaren alde, omen zaude prestu, ofizialtasuna ezin basaiestu. Oidan hautzia leike futbolaren esku. Futbolari boteaz nere begirada, munduari so egin diot begitara. Ikusi dut herri bat, ulertu dut magba, ulertu dut herri hau zela intifada. Zuretzat atletike sentimentu bat da. Alako zerbait igual, nahastua fedez, igandea txaldeak goxatzeko xedez. Tazu intifadakin arrotuta berez, bi kontzeptu ikasi bazeneki legez, baino aztu egin zaizu Florentino Perez. Herri baten desira, bakea etika, nere arma hori da lortzeko epika. Zuk denaren gainetik duzu atletik ta, gero esango didazu hitzak txintxilika. Ez nasteko futbola eta politika. Hori ez dizut esan delako grabea, gezurrak inventatzen habilidadea. Ni soilik pixka bat naiz atletik zalea, nere barruak ere badu be aldea. Amesten dut mundu bat futbolik gabea. Nik ere bizi nahi dut zure seinaletik, futbola erauzteko egin aletik. Baina aztu futbola ta aztu atletik, bakoitzak jarri behar du bere aletik. Mundua doalako eskuine galetik. Zergatik hezur berriak bertsosaio literarioak, Ane? Bueno, aurretik kide
batzuren bertso saio literarioetan parte hartu izan dute bertsolari bezala, bai Miren Amurizaren Playback datorkite burura, baita Uxue Alberdiren Denda Ostekoak, eta bueno, beste olako saiakera batzuk igual puntualagoak edo izan direnak, eta liburuari beste bizitza bat edo emate aldera, bai iruditzen zitzaidan lehen esan dedanan bidetik, ez? Hori, amatasunetik edo, baina gai pila bat zeudela hemen bertxotan ere jorratu zitezkenak, asko orain arte zirenak jorratu, eta gogoan eukan pixkat hori ere esperimentatzeko. Eta nola hartu dute proposamena bertsolagunek? Egia esan oso gustora, eta bai, baztorte daukagu bertso saio desberdinetan bertsolari desberdinek kantatuko dutela, eta niretzako ere oso interesgarria da hori, ez? Azkenean, lehen esan dugu, deno gara amatasunak denok zeharkatzen gaitu, baina bakoitzak oso ezberdin eta gogo daukatu entzuteko bakoitzaren esperientziak, bakoitzaren bizipenak eta bakoitzak kontatzeko daukan hori. Eta zergatik Ines Osinagarekin? Nik neukan buruan poema batzuk errezitatu egingo nituela, eta nolabait horiei mundu sonoro bat edo lako doinu bat edo emateko musikari batekin kontatu nahi nuela, eta hasi nintzenean pentsatzen lehenengo etorri zitzaidan pertsona musikaria Ines izan zen. Bai asko miresten dute musikari bezala, amatasunaren inguruan ere iruditzen zaite, niri behintzat zer pentsatu eman didan diskurtsoa daukala, liburu atera nuenean ere berak, eta lehenago ere igual gai honen inguruan edo zutaberen bat edo idatzi izan dedanean eta beti egin dit kuku bat, edo hor egon da ez, nolabait orduan nik ustete nahitaezkoa edo zela, lehenengo zea zela, berari proposatzea, eta nire poza, berak ere oso pozik hartu zula proposamena, eta gero opari eder bat egin dit, emanaldien bukaeran abesten du abesti bat Ezurberriak izena jarri diona, eta hartu ditu liburuko berari gustatu zaizkion, edo bera mugiarazi duten zatitxo ezberdinak, eta horiekin olako kolaz bat edo osatuta kanta bat sortu du, zoragarria danan ere ustez, eta hori eman du prozesuak. Zer dute berezitik horrelako bertso saio literarioek? Niri pertsonalki eta sortzaile bezala asko gustatzen zaizkit, iruditzen zait bestela batzutan bertso saio baten barruan ez, daudela gai oso desberdinak elkarren atzetik ez, harikatzen direnak, nolabait gorputzaldi ezberdinak, batzutan kosta egiten dela olako giro edo atmosfera edo kontestu bat sortzen, eta iruditzen zait literaturak, bertso saio literarioei bai ematen diela, beste soineko bat edo laguntzen duela beste atmosfera hori sortzen ez. Eta musikak ere laguntzen du horretan, baina iruditzen zait testu zati horien bidez edo lur komun bat erresago garatu daitekela entzulearen eta bertsolarien artean. Zuek oin bi jubilau izango zate, elkarrekin 100 kafie hartzezue eta 100 periodik uletzezue. Baina periodik uletzatenin bi joera nahiko ezberdina dauzkezue. Eskelan, pagina aldatzezaten hortan, irazuk gehau itea. Ia ezaunen bat hilotean o dan alako eta sustrai beriz, eskela alau orduko, pasatze bazkarraztea. Egunkaria letuz kafea hartuta munduaren neurriaz gaude ohartuta, baino naio eskelak dida pasatuta, igual nere eskela topatuko dut ta. Horixe litzateke gauza aproposa, kontraesana eta gainera kaosa. Baina nik letzen dut bata eguna osa,
Ez nagola ikustean hartzen dedan poza. Letu oi duzunean lagunen eskeela, zelebratzen zabiltza bizirik zaudela. Deduzitu behar aldut irazu horrela, besteren eriotzak pozten zaituela. Bat 60 gazten ere aldean, besteak 50 dauzkana parean. Barrua ez daukatez pozikan gabean, zure postuko zera nere dadean. Biak jubilatuak ta kintoak gara, eta burua galtzen hasi zara jada. Egunero dijoa eskela hilara, zeinek etorri behar du gure hiletara. Norbait etorriko da, pentsatzen dut ala, ta zu berri zabiltza umeak bezala. Eskelan horrira jun pasa berehala, uste aldezu azitako izango zerala. Horria pasatzen dut arrasto zarrasto, naizta bertan ageri den eskela asko. Ez baitut pentsatu nahi ke asko, gaurre aberastu da diario basko. Orain diario baskoi danba aurpegira, jarri behar denean zerura begira. Baino gezurretikan pasatu egira, garanda berriane berdin hiltzen dira. Zuek bi lagun zarete, eta ohartu zarete kuadrian beti ospatzen direla gauza berdintsuak. Nazkatuta zaudete. Ospatzeko beste motibo posible batzuk zerrendatzen hasi zarete. Jaiotzak ta eskontzak ospatu zorrela, batek jastu sentitzen postazunitzela, ospatu behar genuke azkena bezala. Askok gura ezarren bizirik gaudela, askok gura ezarren bizirik gaudela. Egia da bizitza bera baita dana, ta badugu sasoia, ta badugu lana. Bizi baina non bizi hau da gure zama. Inoiz hipoteka bat sinatu ez izana, inoiz hipoteka bat sinatu ez izana.
Baina horretan biok zertarako ari, ospakizuna eman geure buruari, txupito bat emango nioke opari, nahi gabe hartu dudan kilo bakoitzari, nahi gabe hartu dudan kilo bakoitzari. Bagorputza horretan oso jakintxu da, daukazu osasuntxu ta alai itxura, beraz ez da izango nahi beste pixu ba, ta kiloak ospatu ditzagun pixura, ta kiloak ospatu ditzagun pixura. Batzuetan ikusten dugu dena ilun, baina hemen gabiltza jardun eta jardun, berriz elkartu gara parean bilagun. Ba etorri garela ospatu dezagun, ba etorri garela ospatu dezagun. Pentsa zer den bidaia bat itxarotea, izan Vietnam, Kanboia zein Polo Nortea, bidaia luzea ez da gubion sortea, baina ospaliteke hemen egotea, baina ospaliteke hemen egotea. Hezurberriak bertsosaio literarioetan musikak ere badu bere lekua. Ane Labakak Ines Osinagari egin zion bertsosaio literario hauei atmosfera musikala jartzeko proposamena. Atmosfera sortu ez ezik, Hezurberriak kanta ere sortu du emanaldi hauetarako Osinagak. Ines, amatu zinenean sekulako zaplasteko hartu omen zenuen. Bai, egisa esan bai. Eta sentitu nuen zelabaitzeko niri hau ez zidaten kontatu, horrelako fuerte bat. Eta bai sentitu nuen sortzaile bezala, egon zen momentu bat amatu nintzenean, lehenengo sorkuntza isilu zitzaidan, eta gero hasi nintzenean ja hor berriz nire ni sortzaile horrekin konektatzen, neukan horrelako zerrela baiteko ezin dut beste zeri buruz hitz egin. Amatasunaren trajeak zenbateraino estutu dezake? Izugarri estutzen du. Amatasunaren trajea da beste korse bat gehiago, ez? Askotan esan izan dut, kaixo Ines naiz, emakumea euskalduna, zuria eta ama. Eta iruditzen zait horrek bai jartzen gaituela munduan sujetu bezala sisteman beste leku batean edo beste ertz batean, ez? Eta badago hor ere erronka, ez? Ama objektu izatetik ama subjektu izatera, eta amok gure espazio seguruetan konpartitzeko gure guzti hau, amatasunak anitza baitira, osea ez delako bat eta bakarra. Beti konturatzen zara, konpartitzen duzunean zela baitera berdintxu batekin, agian sentitzen dugun hori, ez dudala bakarrik nik sentitzen, eta orduan ez dela kasualitatea, eta ez denean kasualitatea ez da gure errua. Eta euskal musikagintzaren panoraman amatasunak zeleku duela, esango zenuke? Ez dauka lekurik. Anariren amua kantua, hori niretzat lehenbiziko aldiz aurdun nengoenean, nire aurdunalia salbatu zidan kantua izan zen. Nik ez dute euskal panoraman amatasuna inondik inora presente ikusten, hortan laguntzen naute asko beste behin emakume senyora bertsolariek. Uste dut badoazela beste behin pausu bat aratago, eta amatasunaren esperientzia individual hori politizatzen, eta baita ere horren inguruko diskurtsoan hitzak eraikitzen. Nik dauka rekuerdo oso potentea, hemendik Laudiotik oso gertu gainera, hemen ondoan, egin zen Gaztedan bada batean, Goseren azkeneko kontzertuan, ni aurdun nengoen, dixente aurdun, soinu alde batera botata jo behar izaten duen, eta saioa gau ilunak argazki bat atera zidan daukat argazki hori hiltzatuta, eta gero denbora pasata jende askok esan izan dit. Izan zinen lehenbiziko emakume aurduna ikusi nuena holtzan. Beraz, uste dut importantea dela referenteak eukitzea baita ere, eta ikustaraztea baita ere, emakumeak aurdun gaudenean ere nahi dugun egiteko eskubidea daukagula. Nola hartu zenuen Ane Labakaren proposamena?
Jo, proposamena, aneren gonbitea jaso duen ilusia handiz, asko gustatzen zaizkidan hiru gauza nahasten direla, bata da literatura, beste bada senyora bertsolariak, eta beste bada emakumeekin holtza konpartitzea. Zoragarria da ez izatea holtzako emakume bakarra, eta kasu honetan, holtzako ama bakarra ez izatea ere polita izaten ari da. Ines, hitzetik hortzeran, gonbidatu guztiei, galdetzen diegu zein den euren bertsoaldi, Kutxuna, zurea zein da? Akordatu naiz, kontestu honetan jarri eta Zurberriak inguruan eta guzti hau, Gipuzkoako 2024 izango zeniaz, bai? Gipuzkoako finalean, Anela Bakak botaztuen ganbarakoa, eta Oian Aiguaranek botaztuen ganbarakoa. Oso deigarri egin zitzaidan, ez amatasunari, ez violentzia obstetrikoari esplizituki aipamenik egiten ez zion gai bati buruz, ganbarako gai batean, biek ala biek ertz berdinetik hartzea violentziak eta iruditzen zait ez dela kasualidadea. Eta gure bizipen hasieran irudituko zaio norbaiti agian intimoa den horri ahots publikoa ematea eta horrela politizatzea eta bertso final batean ahotsa jartzea beste bi bertsolarik iruditu zitzaidan ez zela kasualitatea izan. Ongi iruditzen bazaizu, aneren bertsoaldia gogoratuko dugu. Ines Osinaga, eskerrik asko eta lasterrarte. Bizat. Kazetaria zara. 30 urtez, jende asko elkarrizketatu duzun arren, gaur egin duzun elkarrizketaren ostean, oilo ipurdia jarri zaizu. Emakume bat neukan aurrean, giroa joan da lurrunduz, elkarren gana hurbildu gera, ez sarri gisa urrunduz, horren natural, horren barrutik, elkarrizketa eunduz, ni galderetan saiatzen nintzen, maiz erantzunak bigunduz, nastu ote gera munduz, malko bat 3 segunduz, emakumea mintzatu baitzait, eta ez itzulinguruz, erditze gelan jasan daiteken, violentziari buruz. Erditze gelan jasan daiteken, violentziari buruz. Tokia konpainia ta zuen patxara, horrela bilatzen da parean islada. Zuei eskerrak ausart behintzat jardun gara, liburuak idatziz zein kantatuz ara, elkar zaintzea ere ospatu behar da. Nire kasuan, ikastolan etortzen zan jone, astean, bi asterik behin edo zezo horrelakoa, 2 urtez, eta gero esan zuzten joateko bertso eskolara. Eta june joaten zan ez be bai, eta ginez lagunak eta apunta nintzen eurekaz. Bai, ni txikitatik, familiatik etorri dazte saletasuna, eta oso hirugarren
9 urte hasi nintzen. Ikastolatik, egiten genuen 3. mailan 9 urterekin edo astean behin bertze eskola, eta irakasleak oso galdorak ziren, da engantzatzen genuen guztiak. Eta gero gehien bat lagunekin sortzen da nahi hori, da ikastolan hasten egiaik bertxotan, gehiago joko zera da, eta da hori berala maitatut eta segitu dut. Bertze eskolatan da errez da egitera lagunak, nire ustez, jendearekin hitz egitea, oso. Ni oroitzen naiz 5. LH nengoela, eta hasi ginen egiten bertxotan eskolan, bertan. Eta etorri zen Iker eta Saioa, eta beraiekin. Eta orduan, etorri zen egun batean Saioa, irekiko da bertso eskola bat Sarriguren, ez dakizer, apuntatu nahi baldin baduzue, eta apuntatu nintzen, en plan, ze guzti dugun, pues apuntatu nintzen, sin más. Adibidez, ni hasi nintzen oindala 4 hilabete bertso eskolan, eta hasi nintzen batez be euskerako irakasleak esan zidalako, sartu behar bertso eskolan, ja. Eta baneukan gogoa olako zose egiteko eta apuntatu nintzen. Ni lehenen urtean nintzen apunto, eta gero hasi izan danak esaten, ondo pasatxein beira hemen, eta justo egun hori libre neukan, eta etorri nintzen egun baten, eta hortik aurrera. Seguramente ikastolan emugiten genguk orduan, ikastolatik jarraituta baina ez dakit. Ni joan nintzen udalekutara, eta gero apuntatu nintzen behin dela 6 urte ustut, eta urkorekin, eta oraindik hemen, así que... Ni gurasuak esan ustelako. Probau bertzotan, gustako itxatzula, eta horten zela nirekin batzutan bertzo ikustata. Eta ni aurten hasi naiz bertzotan, eta oso gustan nabil, eta irakasleak oso jatorrak eta... Eta ni bazkendean ikastolan belandu gen bertzola itzako gaixa, eta guztu izaten eta horren animal nintzen, eta ondio jarrek eta atzeratik hemen. Jakin dut ezur berriak dauzkazula, azkenik ari naiz iristen, egunero utxetik abiatzen, naiz 10 galderatan kabitzen, oroitu arren tartean baginela ere orain artean, handiegia naiz nire itzalea, 3 egun oso gau bakarrean, lehertu naiz, lehertu zara, betazalan gori betzuloak zu, faltan hartzen naiz badakizu, betazalak guri betzuloak zu, faltan hartzen naiz da badakizu, orain badakizu. Betazalan gori betzuloak zu, faltan hartzen naiz badakizu,
orain badakizu.